Me cepillo los dientes al menos 2 veces al día, después del desayuno, antes de salir de la casa y antes de irme a dormir. Bueno, pues egunero garbitzen dago, 3 gutxienez. Bai, interdentalak edo baita ere, niri gomendatu dizkiatez, ez daukat bat ere ondo, baino. Aria ere, pasatzen dugu. Garbitzen dut zepillo elektrikoarekin eta gero dakat interdental bat. Deberíamos cuidarla más o tomarla más en cuenta que lo hacemos. Aurten agina kendu behar dizkiatenez, gehiagotan junez, baina hori gutxienez urtean behin saiatzen ez juten. Dentistaren gana gutxienez ni urtean bitan, garbiketa egitera, eta gero revisioa, noski. Mira, por ejemplo, ahora 2 veces al año me voy a hacer una limpieza, que antes no me la hacía. Voy al menos 2 veces al año porque me salen caries muy fácil. Entonces si no voy, pueden volverse muy grandes y un gran problema. Bai. Hortze gabe zein gaude, ez? Sí, porque yo lo he dejado abandonado y luego peor. Cuando dices que lo he dejado abandonado, ¿por qué? Miedo al dentista, por eso. Y es un error, porque luego te gastas la intemerata. Talantzari gabe. Bai, garestea baino beharrezkoa. Bai. Gaixotasun asko hauan, gorputzen nolago nire hauan nabaritzen da. Entzun duzue, ahoko osasuna arduratzen gaituen zerbait da eta nahiko barneratua dugu zaindu egin behar dela. Baina gaurko saioan erakutsiko dizuegu gai hau ahoaz harago doala eta ondorioak onak eta txarrak gorputzeko atal askotara zabaltzen direla. Adibidez, bazenekiten bihotzekoak eta ahoko osasuna lotuta daudela, gaurko Teknopolisek inoiz baino gehiago aho zabalik utziko zaituzte. Has gaitezen! Jakin mina badugu, zertarako ezkutatu. Ahoa zaintzaren garrantzia hitz egiteko Maitena Urberuaga odontologoaren gana jo dugu. Bueno, hasiko gara? Aurrera. Eskerrik asko. Osakidetzan lanean aritzaz gain, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle elkartua ere bada. Dentistaren aulkian eseriko naiz, baina gaur nire asmoa galderak egitea da. Kaixo Maite? Egunon. Bueno, lehenengo aldia da, horrelako aulki edo batean eseri eta elkarrizketa bat egin behar dudana. Normalean, ahoa zabalik egoten da jendea hemen, ez da? Holanda. Bueno, lehenengo eta behin, kontzeptu oinarrizko bat argitu dezagun. Zer da aho osasuna? Simple esan da, ahoa da gure gorputzeko zati bat, eta osasuntsua izan da gaixotasunik ez egotia ahoan. Ez aginetan, ez beste unetan. Izan ere, ahoa ez dira hortzaginak bakarrik, ez gauza gehiago ere bada. Bai, gauza gehiago daukago, ahoa aldugu esan gure sistema digestiboaren sarrera dala, eta lehengoko barrera da Espainiak. Aho barrunbea beraz, elementu ezberdinek osatzen dute. Espainez gain, aho sabai gogorra eta aho sabai biguina ditu. Ahoko zorua ere badu, zati honek miari eusten dio. Eta bertan daude listu guruinetako bi. Ahoaren atzealdean ditugu aho gingila eta amigdalak. Azken hauek gongoil linfatikoak dira, eta bakterioak eta beste mikroorganismo batzuk ezabatzen laguntzen dute. Horrekin batera, oso garrantzitsua da aipatu dugun listua ere. Lehortzeak arazo larriak ekar ditzake. Ez dugu astu bihar bebai, hori izan dutena aho sabaia, dala ahoaren goiko limitea, baina sudurren beko limitea. Orduan, arnasketa eta digestioa edo ahoa be lotuta dagoz. Osasunaren definizio egin dugu, baina gaitzak aipatu dituzu, ze gaitzekin etortzen da jendea ona esertzera? Bueno, kasu gehien daukon gaixotasuna da txantxarra, kariesa. Eta da gaixotasun infekzioso bat bakterioak sortuta. Ze
horrek organo guztia komentatu dugunak, horrez gain daukaguz bakterio pila bat, eta hemen bizi direnak. Gurekin bizi direnak. Batzuk behargarriak, eta beste batzuk kaltegarriak aldirazenak izan. Txantxarrak, eta gero gaixotasun periodontala. Periodontala, zer esan nahi du periodontal barkatuen ez jakintasunak. Azurrien dago sartun da sustraia. Sustraiak dagoz azurrez inguratuta. Eta horren gainean daukagu euna, hortzoia edo entzia esaten dana. Baina hortzoi hori antura edo inflamatzen danean, gaiztotzen, hori azten da gaiztotzen, arrosa kolore normaletik gorriruntz goiaz odola jariatzen dau, eta hori alde izan lehengoko fasea, gingibitiza deitzen dana. Hori aurreruntz badoia, gaixotasun periodontalera doiaz. Da zer da hori, bakterio batzuk beti inflamazioa azpian egonda, ezurra mermatzen hasten dira. Izan ere, hauan gertatzen denak gorputz osoan du eragina, eta ondorioak, ez da? Zer ondoriotaz ari gara? Gaixotasun periodontalea, bakteria patogeno eta oso kaltegarriak dira, eta gorputz guztitik, odolaren bidez, gorputz guztitik dabiltza. Gaur egun ikusi da, loturaren bat dagola, gaixotasun sistemiko latzakin, esate baterako diabetesa. Orduan ikusi da, gaixotasun periodontala eta diabetesa daukena, gauza bilak evoluzio txarrago daukela. Bai gaixotasun periodontala hoan, eta azukrearen kontrola ere zailago izaten da. Lotuta dago, zerekin gehiago, gaixotasun kardiobaskularrakaz, bai trombosiak, bai infartua. Ikusi da, bakterio honek laguntzen dabela ateroma plakak sortzen, eta ateroma plakak galtzen, eta hori trombo bat izango da, horren ondorioakin. Eta hori guztia ahoan hasten da. Eta ez da oso ezaguna gainera, ez da? Horregatik gaude hemen. Ez, honek dira azkanengoko 50 urtietan dabiltza zen ikerketak. Ahoan ditugun arazoek gorputzaren osasun orokorrean eragina izan dezaketela ikusi dugu. Hori adierazgarria da kirolarien kasuan. Ahoko osasunak kirolarien errendimenduari eragin diezaioke. Hemen For Sport zentrora etorri gara. Hemen kirolarien osasuna eta errendimendua hobetzeko metodo bat daukate. Kirolaria osasunaren arlo ezberdinetatik aztertzen dute, zaintza integrala egiteko. Badakigu errendimenduan eta osasunan faktore askok eragiten dutela, ez orduan askotan arazoren bat bilatzen dugunean, arazori hobetzerako orduan, askotan faktore bakar batean zentratzen gara eta ez dugu erantzunik lortzen, ez orduan guretako garrantzitsua da, arlo guztiak batera lan egitea ez, azkenan elkarrekin askoz ere probabilitate handiagoa daukagulako arazori konpontzengo eta errendimendua eta osasuna optimizatzeko, ez. Entrenamendua, fisioterapia, nutrizioa, medikuntza, optometria eta askoz gehiago. Hemen, espezialitate guztiek batera egiten dute lan, kirolariek dituzten zailtasun edo arazoei aurre egiteko. Odontologia eta ahoko osasuna zaintza horren parte da. Nik esango neban, ahoak gorputzan eragina dakala bi modutan edo eukilekela bi modutan. Alde batetik bide mikrobiologikoa eta beste bidetik bide biomekanikoa. Bide mikrobiologikoa azkenean dira bakteriak. Bakteriak egin aldutena da beste lekuetan infekzioak sortu. Infekzio horiek antura sor dezakete eta sistema immunea alteratu. Horrek nekea eragin diezaioke kirolariari eta lesioak sendatzeko zailtasun handiagoak izan ditzake. Adibide gisa, hemen For Sporten txirrindulari baten kasua kontatu digute. Indartsu zegoen kirolari baten kasua da, baina bat-batean nekea sentitzen hasi zen. Hasi ginen proba desberdinak egiten, hasi zen suplementazioa hartzen eta ez genuen lortzen, emaitza berdinak lortzea. Orduan egin genuen revisio bat eta egia da zituela neko infekzioak eta txantxar nekotxo. Tratatu ostean, juntzan poliki-poliki dana hobetzen. Egia da, ezin dugula esan, izan zala gauza bakarra, baina azkenean eraginak badaka.
elikadurak ere ahoko gaixotasunetan eragina izan dezake. Kirol jarduerak eskatzen duen energia lortzeko ohikoa da kirolariek karbohidrato asko jatea, azukreak, eta horrek kalteak eragiten dizkie. Desberdina da zer karbohidrato jatzen dugun eta zen motatakoa den. Ez da berdina gela edo barrita horiek pegajosak dienak azkenean horiek pegatzen dira itzazen dira aginetara eta arrisku gehiago dakagu txantxarra ukitzeko. Eta horrez gain, exigentzia edo ariketa fisiko horiek eskatzen dute arnasketa ahotik egitea. Orduan horrek egingo du listu gutxi ukitzea ahoan eta horrek listuak ez ukitzea eragiten dau txantxar eukitzeko arriskua ere igotze. Baina ahoko bakterioak ez dira kirolarien arazo iturri bakarra. Faktore mikrobiologiko ez gain, lehen esan bezala, faktore biomekanikoek ere eragina dute kirolariaren errendimenduan. Baraia, gure gorpuan, gure buruezurran, nola dagoen kokatuta. Baraiaren kokapenak garrantzia dako lepoko muskuletan eta horrek eragina edukiko du gorputz osoko muskuletan. Kontaktu handiko kiroletan kolpeak ohikoak dira eta ahoko traumatismoak izateko arriskua dago besteak beste. Horregatik hortzetako babesak erabiltzen dira. Odontologoak norberaren neurrira egindako babesak gomendatzen ditu. Erosten dienak eta berotuz gero ahoan jartzen dienak ez dira ondo adaptatzen eta ez dute lortuko traumatismo baten aurka egin eta horrez gain biomekanikan ere eragina aukileke. Jatorri ezberdinetako arazo horiek guztiak identifikatzeko, hemen Foresporteko odontologia sailean hainbat azterketa egiten dizkiete kirolariei. Galdetegiak, ahoko esplorazioak eta zenbait proba zehatz. Tartean listuaren pH-a eta azidoak murrizteko duen gaitasuna neurtzen dutenak. Prebentzioa da arazo horiei aurre egiteko moduetako bat, baita ahoaren garbitasuna eta elikadura zaintzea ere. Kirolariek geroz eta gehiago izaten dute kontuan ahoko osasuna, baina oraindik bidea egiteko dago. Azken finean, gorputzak ezin du ondo funtzionatu, ahoa edo gorputzaren atal bat ondo funtzionatzen ez badu. Normalean hortzik gabe jaiotzen gara, ezta? Baina ahoa zaindu behar da txiki-txikitatik, jaiotzetik esango dugu, ezta? Ikusi da ezberdintasun bat dagola, amaren edoskitza egiten daben umiekin edo biberoia hartzen dabenekin. Eta ze alde dago? Gu arboletan ibili ginean, ezta? Zuaiz gainean, jaitsi ginean, gure grabedade zentrua aldatu egin zan, eta erditzea ere aldatu egin behar izan zan. Eta erditzea aldatzeran, erditze kanala lusatu egin zan, eta ganera angulatu. Eta gure mandibula atzerago egoten. Da atzerago egoterakoan, orduan kanal hori aldogu igaro. Horregatik esaten da, jaiotzen garila retrognatak, eta hiltzen gara prognatak. Okotza aurreruz doia, ze agina gastatzen dugu, erabileragaz, ero galdu egiten dugu. Baraila bere tokian jartzeko bularretik edoskitzea, umeen lehen ortodontzia aparatu natural gisa hartu izan da. Titia hartzen duen jaio berriak xurgatzean, mingaina jarrera jakin batean jartzen du. Eta masaila eta mihia batera mugitu behar ditu. Horrek, ahoaren funtzio neuromuskularra modu orekatuan garatzea dakar. Ez da berdina pasatzen biberoiarekin, xurgatzeko modua ezberdina da, eta horrek eragina du haurtxoaren hortzak eta masailezurrak garatzeko orduan.
Ondorioz, arazoak sor daitezke, ala nola, hozkada irekia edo aurreko hortzen higadura goiztiarra. Haurdunaldia bada, ahoko osasunean garai oso kritikoa, ez da? Haurdunaldian ikaragarrizko hormonal aldaketa izaten da. Orduan, aldaketa hormonal horrek gure entzia oso reaktibo egiten dau plakari. Orduan, izan behar gara, orduan dagoen emakume bat, izan behar da oso zorrotza bere garbiketarekin. Ze inflamazioak aldituki eta gaixotasun periodontala izaten badau. Ondorioak izan ditzake jaio berrian, ez da? Bai, esan dugu. Txikiago, azkarrago. Hori, azkarrago jarritzea horrek dakarren arazoakin, pixuk bajoko umiak. Oraindik entzuten da, niri haurdunaldi bakoitzak agin bat kosta jaten, edo handiki bat galdune ban. Da horregaitik, orain, Osakidetza dago zabaltzen programa bat, matronakin batera, esplorazioak egin, haurdun dagozen emakumeeri, arriskua dauken emakumeak, gaixotasun periodoanteleko arriskua daukenak, pixka jarraipen zorrotzagoa egin, garbiketak. Estetika ere sartzen da hemen, ez da? Baina estetika osasuna da? Nik esango neban baietz. Ze osasuna eta autoestima lotuta dagoz. Eta estetika eta autoestima lotuta aldire. Hort zuri lerrokatu hori. Hori, txarrena da obsesionatzen garinean. Orduan, zuritze tratamentuak oso sartunda dagoz. Oso sartunda dagoz, edan nahi dugu, irribarre politxeukit erakargarria eta argia eman gure aurpegilari. Estetika zuritzea baino gehiago izango da, ez da? Bai, ortodontzia bat da, estetika bebai. Funtzioa bebai, baina estetika bebai, eta gero daukaguz tratamentuak material zeramikoekin, dana inguratzen danean, askotan hor telebistan eta sare sozialetan ikusten dana. Zinteresgarriak, ez da? Ez nuke esango, hemen eserita disfrutatuko nuenik, baina gaur ala egiten ari nez. Honek, untzi espazial bat irudi, ez da? Teknologia asko erabiltzen duzu, eta aurreratu egin da, ez da? Bai, niri gehien gustatzen diatena da, radiografiaren digitalizazioa. Eta ze ondorio ditu, ze aurrerapen ekarri du horrek? Begitu lehen etxen gendu zen, pelikula txiki batzuk eta likiduetan argazkia rebelatzen zirian modura. Plaka horrek orain rebelatu eta pantalla baten ikusi eta gauzak askoz zehatzago azkanean radiografia da gure diagnostikoak egiteko tresna bat. Irudia laguntzen da bena. Gero, radiografian normalian dira dimentsio bitan, baina esan duguna, aginak, sustraiak, azurrez inguratuta dagoz. Orduan, hortik beste pauso bat emon da, 3 dimentsioko imagenetan. Gero badaukaguz beste aurrerapen batzu, behitu hemen ekarri dut, hau laserra. Laserra. Honek dauko punta fin bat, entzia eta sustraiaren artean sartzen duguna, gaixotasun periodontaleko germen horrek hiltzeko. Laserra laguntzaz. Gipuzkoako ingeniaritza eskolako DEI hortz ingeniaritza ikerketa taldeak odontologian erabiltzen diren baliabide teknologikoak ikertzen ditu. Merkatuan dauden gailuen teknologiak sakon aztertu eta hobetzen saiatzen dira. Alderantzizko ingeniaritza, diseinu generatiboa eta fabrikazio aditiboan egiten dute lan besteak beste. Gero eta ikerlan gehiago dago, gero eta lan gehiago egiten ari dauen zehaztasun aztertzeko, gutartean, eta ikusten ari garena da, oraindik gailu hauek badaukatela zer hobetu eta horiek hobetzeko proposamenak egiten ditugu. Hau, aho barruko eskaner bat da. Geroz eta gehiago erabiltzen da odontologia kliniketan. Pazientearen hortz uztaien eta hozkadaren erreplika digitalak lortzeko erabiltzen dute. Sistema da, eskaner bat sartzen dugu ahoan eta pazientearen erreplika hori eskuratu egiten dugu. Badaude teknologia desberdinetan oinarritzen diren eskanerrak, eta eskaner horren bidez jasoko duguna da pazientearen hortz uztaien erreplika digital bat edo geometriaren irudi bat. Gailuak 3 dimentsioko irudi digital bat sortzen du minutu gutxian.
Erreplika hauek beharrezkoak dira tratamendu askotarako, implanteak jartzeko edo ortodontziatarako adibidez. Ahoaren geometria lortzeko modu tradizionala eta oraindik ere zabalduena, igeltsuzko modeloak sortzea da. Modelo horiek alginatozko edo silikonazko inpresioen laguntzaz sortzen dituzte. Aukera digitala aurrera pauso handia da. Abantailak argiak badira ere, gailuak oraindik baditu bere mugak. Aho barruko eskanerrak hainbat irudi jasotzen ditu, eta hortz uztaien erreplika sortzeko irudi horiek lerrokatu egiten ditu. Horretarako, hortzak erabiltzen ditu erreferentzia gisa. Hori dela eta, hortzik gabeko pazienten kasuan, akats gehiago egiten ditu. Paziente dentuloen kasuan daukagun egoera, honelako egoera bat izango zen, ukingo gendu pazientearen hortzoia, eta hortzoian kokatuta honelako eskanbodi deritzen gailu batzuk eukiten ditugu, hauek direla implanten kokapena zehazten dutenak. Gertatzen ez daukagula geometria erreferentziarik. Guzti hau nahiko homogeneoa da. Orduan eskaner intraoralak hainbat kaptura lerrokatzerakoan errorea egiten dute. Hortz ingeniaritza taldean, hortz eta aginen itxura duten pieza hauek diseinatu bituzte, pazientearen aho barruan sartu, eta eskanerrak irudiak modu zehatzagoan lerrokatu ditzan. Hona hemen aurpegiko eskaner bat. Eskaner fazialak galbidetzen digutena da pazientearen aurpegiaren erreplika digital bat edukitera, pazientea ezagutzera. Odontologiako prozesu asko klinikatik kanpo egiten dira, protesiko batek egiten ditu laborategi batean, eta horrek ez du pazientea ezagutzen. Orduan, pazientearen informazioa, pazientearen aurpegiaren informazio ukiteak asko laguntzen dio egiten dituen diseinuetan. Aurpegiko eskanerrak garestiak dira, eta horregatik oraindik ez dira asko erabiltzen kliniketan. Hortz ingeniaritza taldeko kideek merkatuan dauden alternatiba ezberdinak aztertu bituzte. Tartean, aukera merkeagoak, telefono mugikorrak adibidez. Ikusi duguna da, noski, alde handia dagoela telefono mugikor bat erabiltzearen eta eskaner fazial komertzial bat erabiltzearen artean. Guk datuak emango ditugu, zehaztasunaren datuak argitaratzen ditugu, eta orain odontologoen o klinikoen esku dago ikustea iaber zehaztasun duten nahikoa erabilera bakoitzerako. Hau artikuladore mekaniko bat da. Pazientearen barailaren mugimenduak ahotik kanpora simulatu behar dituztenean, odontologo eta protesigileek honelako gailuak erabiltzen dituzte. Gailu hauek doitzeko pazienteari hainbat neurri hartu behar dizkiote, eta lan horrek denbora eta teknika eskatzen du. Hau berriz artikuladore virtual bat da, artikuladore mekanikoaren erreplika digital bat. Hortz ingeniaritza taldean sortu zuten gailu honen lehenengo bertsioetako bat. Artikuladore virtual hauek ere doitu egin behar dira, eta horretarako pazientearen neurriak hartzen dituzte. Kasu honetan, alternatiba digitala erabiliz. Alternatiba digital hori da, paziente virtual bat sortzea, eskaner fazialan bidez eskuratutako aurpegiaren erreplika digitalarekin, eta eskaner intraoralaren bidez eskuratutako masaiezurreko baraiako erreplika digitalekin, eta baita oskada erregistro digitalarekin. Artikuladore virtual hauek ere laster ordezkatuko dituzte. Pazientearen barailaren mugimendua zuzenean erregistratzen duten gailuak baitaute. Hortzen mundua, atzera pausurik ez duen digitalizazioaren bidean dago. Nik uste dut, apurka-apurka, gero eta digitalagoa izango dela prozedura. Kostatuko du, ze urte askoan modu konbentzionalean egin den lan bat, egun batetik bestera ez da aldatzen, badago zer aztertu, zer hobetu, eta datuak falta dira oraindik modu digitalean lortzen diren emaitzen inguruan, baina nik uste hortik doala bidea.
lehen ikusi dugu aurrerapen teknologikoak izugarriak izan direla, hau osasuna zaintzeko eremu honetan, arlo honetan, esan daiteke garai batean, baino hau osasun hobea dugula. Nik uste dut baietz, hau osasuna asko betu da. Euskal Herrian zer ikusi handia izan daulki umeen programa komunitarioa, PADI izenekua. Ezagutzen dut, nire semeekin erabili izan dut. Hau zelan hasi izan, zan ikerketa epidemiologiko bat ikusteko zein dan gure gazte eta umeen egoera. Eta ikusi izan oso txarra zela. Orduan eratu zen edo implementatu zen programa preventibo bat. Eta ikusi da txantxarraren prevalentzia hori jaitsi egin dela. Zenbateraino daturik edo baduzu? 12 eta 14 urteko gazteetan txantxar 2% bakarrik dagoz. Datu honak. Ona, ez da? Bukatzeko guri gustatzen zaigu aholku batzuk ematea hor etxean ditugunei. Ni naiz prebentzioaren militante bat esango neban. Asko sobeto da, zure konfiantzako dentistaren gana urtero bizita bat egin, zerbait badago txikina bada, asko sobeto zuretzako. Zaindu esango dugu, ez da? Zaindu. Prebentzioa eta zaindu. Eta zaindu. Eskerrik asko, maite oso ondo pasatu dut gaur hemen eserita. Poste naiz, askotan jentia beldurragaz etorten da, eta baten bat ikusi. Gustora dagona hori be, Ona da, eskerrik asko. Zeueri. Ahoari buruz asko ikasi dugu gaur, giza ahoari buruz, baina animaliek ere badute ahoa, bakoitzak berea. Batzuk txiki-txikia, rotifera zooplanktonak, milimetroaren 10 bat baino neurtzen ez duen animalia honek ahoa dauka. Balea urdinarena 6 metro zabal da. Pinguinoak arantzaz beteta dauka, arrainek ihes egin ez diezaioten. Lanproiak antzeko zerbait du, baina harrapakinari heldu eta odola xurgatzeko kasu horretan. Hamsterren masailak elastikoak dira, ahoa biltegi bat da. Metro erditik gorako betortzak dituzte hipopotamoek, eta dortoka honek arrantza edo eizan egiten du ahoan duen mi moduko bat beita gisa erabilita. Adibide bitxiak milaka. Gure ahoa harrigarria bada, animaliena zer esanik ez. Datorren asterarte, agur!